Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Gorpuz batean zati asko bihotzez bat, espiritua bat eman digu jainkoak. Argatik gora diogu, Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, San Paulo apostoluaren kristoganatzea, konbertsioa, ospatzen dugu gaur. Damasko bidean zela, gaur Siria dena, kristauak persegitzen, Jesusek zalditik bota, hau da Jesukristorekin topo egin zuen San Paulok, eta bere bizitza guztia aldatu zuen. Kristauak pertsegitzetik, Jesusen jarraitzaile zutzu izatera bihurtu zen eta ebangelioa zabaltzera. Apaltasunez jo dezagun, Eukaristia ospatu aurretik pekatari garela aitortuz, eta guk ere jainkoaren konbertsioa behar dugula aitortuz. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gu aberasteko zeure burua behartsu egin duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gurekin zeure herri santu egitera etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurreanaren gogoko gizonei, aina hundita eder zaitugulako, gora zu, bedinkatua zu, gorespen zuri, auspez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, hangoiko aita guzti alduna, jauna zeme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildot zaitaren zeme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, mundu guztia eskolatu duzu Paulo apostolu santuaren hitzez. Ura, kristoganatzea gaur ospatzen dugunez gero, egizu guk ere aurrera egin dezagula zuganako bidean, haren etzenpluari jarraituz, zure egiaren testigu izan gaitezen munduaren aurrean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan Paulok esan zion herriari, ni judua naiz, Ziliziako Tarson jaioa, baina Jerusalem hiri honetan hezia, eta Gamalielen ikasle izanik, gure arbasoen legean arretaz eskolatua. Jainkozale zutsuan nintzen, orain zuek guztiok zareten bezala.
Zuntzitzeko asmoz eraso izan dio kristau bide honi, gizon emakumeak atxilotu eta kartzelan sartuz. Apaiz nagusiak eta herriko zaharren batzar osoak aitor dezakete hori. Izan ere, beraiek eman zizkidaten Damaskoko zenideentzat gutunak eta harako bidea hartu nuen, aurkitzen nituenak Jerusalemera preso ekartzeko, zigortu zitzaten. Bidean nindoalarik, Damaskotik hurbil, eguerdi aldera, bapatean zerutiko argi bizi batek dizdira zinguratu ninduen. Lurrera erori nintzen, eta mintzo hau entzun nuen. Saulo, Saulo, zergatik persegitzen nauzu? Nik galdetu nuen, nor zaitut, jauna? Eta erantzun zidan, Jesus Nazaretarra naiz, zuk pertsegitzen duzuna. Nire lagunek argia ikusi zuten, bai, baina ez zuten entzun mintzo zitzaidanaren ahotsa. Nik galdetu nuen, zer egin behar dut, jauna? Eta jaunak erantzun, jaiki eta zoaz Damaskora. Han esango dizute, jainkoak zuretzat ezarria duen egiteko guztia. Eta argiaren dizdiragatik, itxu bainengoen, lagunek eskutik hartuta eraman ninduten Damaskora. Bazenan Ananias izeneko gizon bat, jainkozalea zen legearen arabera, eta hango judu guztien artean izen honekoa. Bila etorri zitzaidan eta hurbildurik esan zidan, Saulo anaia, ikus ezazu berriro. Eta bapatean ikusi egin nuen bera. Hark esan zidan, gure arbasoen jainkoak aukeratua zara, zuk beraren nahia ezagutu, zintzoa ikusi, eta beraren ahotsa zuzenean entzun dezazun. Ikusi eta entzun dituzunen testigu izango baizaitu hark gizon emakume guztien aurrean. Zertan luzatu bada? Bataia zaitez eta garbitu zeure pekatuetatik, jaunaren izenari dei eginez. Jaunak esana. Gerrak zuri, jauna. Zoazte mundu guztira eta hotzegin berri ona. Zoazte mundu guztira eta hotzegin berri ona. Goretzazue jauna nazio guztiok, goraipa ezazue herri guztiok. Zoazte mundu guztira eta hotzegin berri ona. Sendoa baita guretzat haren maitasuna, beti-betikoa jaunaren leialtasuna. Zoazte mundu guztira eta hotzegin berri ona. Aleluia, aleluia, aleluia. Nik aukeratu zintuztedan zuek, eta eginkizun hau eman dizuet. Fruitu ugaria eta iraunkorra eman dezazuela edonon, dio jaunak. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. aldi hartan, Jesus amaikei agertu eta esan zien, zoazte mundu guztira eta hotz egin berri ona izaki guztiei. Sinetzi eta bataiatzen dena salbatuko da. Sinesten ez duena berriz kondenatuko. Sinesten dutenak seinale hauek izango dituzte lagun. Nire izenean deabruak botako dituzte, hizkuntza berrietan mintzatuko dira, sugeak eskuetan hartuko dituzte, eta edari hilgarriaren
bat edanda ere, ez die kalterik egingo, gaixoei eskuak ezarriko dizkiete eta sendatu egingo dira. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. gaur San Pabloren konbertsioa kristoganatzea ospatzen du Elizak, eta evangelioan entzun dugu nola Jesusek amaikei, apostoluei, misio hori ematen dienez, zoazte mundu guztira eta zabaldu evangelioa. Hori egin zuen San Pablok ere. Konbertsio ondoren, Jesus ezagutu ondoren. Eta hori da Elizaren bokazioa, evangelioa berri ona mundu guztira zabaltzea. Guztiak Jesukristoren maitasuna ezagutu dezaten eta esan dezaten bere maitasunaren eta barkamenaren esperientzia hori. Eta horrek, esperientzia horrek aldatu zuen San Pauloren bizitza. Konbertsioa hori da, bihotz berritzea, kristoganatzea, zer da? Jesukristokin aurkitzea. Jesukristoren maitasunaren, errukiaren esperientzia izatea gure bizitzan. Eta horrek aldatzen du gure bizitza, eta horrek bultzatzen gaitu baita ere, guk jaso dugun hori eta bizi izan dugun hori bestei ere ematera. Hori da evangelizatzea, hori da berri ona zabaltzera, hori da Elizaren bokazioa. Beraz, Eliza aldatzea nahi baldin badegu, mundua aldatzea nahi baldin badegu, argi dago zein den bidea, geure bihotza aldatzea, geure konbertsioa. Hori esan digu aita zainduak ere, azken finean, orain sinodoa ospatzen ari garen hontan, zer nahi du, aita zainduak, zertara deitu gaitu, konbertsiora, bakoitzaren konbertsiora, bihotz berritzera, ze horrek aldatzen du Eliza eta horrek aldatu dezake baita ere mundua, bakoitzaren konbertsioak. Guk jainkoaren maitasunaren esperientzi hori baldin badaukagu, dudarikan gabe San Pabloren antzera, hori bestei eramango diegu eta eskainiko diegu, geure bizitza guztia hortan egiten. Eskatzen diogu, San Pablo bitartekari dugula gaur, eman diezegula egunero jainkoak grazio hori, bere maitasun hortan indar berritu eta egunero gure bihotza konbertitu dadin, bueltatu gaitezela behin eta berriz jainkoaren maitasun eta erruki hortara. Hala izan dadin. Zenideok, egin diez eizkiogun uste honez eskariak bere semearen erreinura deitu gaituen jainkoari. Eliza osatzen dugun aita zaindu, gotzain apaiz eta bataiatu guztien alde. Jainkoaren erreinuaren otzegile eta ezaugarri izan dadila munduan, eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Iesi dabiltzanen eta etorkinen alde, lanigabe beren familiak mantendu ezin dabiltzanen alde, ez diezaiegula kristauok geure laguntza inoizuka, eskari ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Lan gogorretara naiz beren gorputza saltzera behartzen dituzten alde eta organoak entzeko hiltzen dituzten aurre eta gaztetxoen alde sala ditzagula ausarki izugarrikeria horiek eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure parrokietan, pastoral zerbitzuetan ari direnen alde nahi bezalako emaitzarik ez ikusteak ez ditzala atzerarazi beren lan ederretik eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko ona, arritzazu honez gure eskariak eta erakutzi ez eguzu zeure onginaia Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau, segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekar dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, segingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zerutar misterio hauek ospatzean, otoitz egiten dizugu jauna, bete dezala Espiritu Santua gure bihotza, zure aintza ezagutu ahal izateko, Paulo Apostolu Santua argitu zuen fede beraz. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Zuk betiko hartzain horrek ez duzu bertan behera uzten zeure hartaldea, baizik eta zeure babespean zaintzen duzu beti zeure apostolu santuen bidez. Hauek zure semearen ordezkariak dira, zure hartaldeari hartzain eta zuzendari izateko emanak. Horregaitik, aingeru eta goiengeriekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beteri dauzka zure diztirak, Osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, Espiritu Santuaren indarrez zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen, guzki alde batetik besteraino, opari garbia eskaindakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogila hartu eta zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedinkatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna,
guk zure semearen ekaldi zalbagarria eta hien artetik piztea eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizti eta santu hau. Begira jauna, zeure Elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan, zurekin paketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak, egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua. Jainkoaren ama beti Virginarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin. San Pablo santuarekin eta santu guztiekin badakigu hauen bitartez zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Guk zurekin baketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Du honetako ibilaldian bete ezazu sinismenez eta maitasunez zure Eliza. Zure zerbitzari Francisco gure aita santua, Osinazio gure gotzaina, gainerako gotzain eta elizgizun guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez zeure aurrera deitu duzun familionen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zeure gana, mundu zabalean banaturik dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Mari Carmen, Rosa, Luis eta Maritxu. Eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak. Aritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinesten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz, ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzatzu tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker. Pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogaden bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatu naiz.
Ona bildo txestia, egiazko gia, zerutik da. Gure hartzainona, ta egilea, aitarik maitena, zeru emailea. Ona bildo txestia, egiazko gia, zerutik nahetxia, jainko maitea. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, hartu dugu sakramentu honek piztu dezala gugan maitasunaren garra. Garra handi horrek zutu baitzuen Paulo apostolu santua Eliz elkarte guztiez arduratzeko. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izar, dizdiratzailea. Agur zeruko eguzki, dipskidaz betea, agur pekatarien, kaia eta estalpea, agur pekatarien, kaia eta estalpea. Baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure gana dijoa, zugan bizi naigu. Virgin paregabea, bedeinkana zazu, agorra manerea, agur, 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 agorra manerea, agur, agur, agur.